Kaixo denoi, nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, eta gaur hemen nago, Maigirekin, berak zenbat urte ditu Maigik? Bost. Bost urte ditu, eta gaurko jolasean berak lagunduko dit. Bueno, ikusten ez duten ez hemen material desberdina daukagu mai gainean, eta gaurko jolasa erritmoa lantzeko da, Musikaren erritmoa lantzeko. Orduan, beharko dezute zuetako bakoitzak plastikozko ontzi bat, tuper bat edo, gero bi baso ere bai bakoitzak eta bi goiara, edo kutxara. Hori bakoitzak, ez da Maigi? Bale. Bueno, ba orain esplikatuko dizuegu ze doinu egingo ditugun hauetako bakoitzean. Bale? Ikasi behar ditugu buruz, eta praktikatuko ditugu. Lehenengo mugimendu hauek, toke hauek ikasiko ditugu, musikarik gabe, eta gero musikarekin egingo ditugu, koordinatuz. Bale? Musikaren erritmoa jarraituz. Musika badakizu zeinena den? Mozartena. Orduan Mozarten abesti bat da. Gauza bat, basoak asko mugitzen zitzaizkigun mailaren gainean. Orduan mailarenak jarri ditugu hemen zeloarekin pixka bat pegatuta. Bai, berak komodogo edo erresago egin ahal izateko. Bueno, esplikatuko diegu denoi lehenengo mugimendua? Bale, lehenengo mugimendua da plastikozko ontzian, edo taperrean. Eta dira, goiarekin. Bi toke, bat. Bi, eta horrein da, bat. Bi, iru. Berri, bat. Bi, bat. Bi, iru. Bat. Bi, bat. Bi, iru. Bat. Bi, bat. Bi, iru. Bai? Repasatuko dugu beste behin, Maigi? Venga. Bat. Bi, eta iru. Lehenengo mugimendua, bai? Ikasi behar dena. Oraingoaz, bigarrenarekin. Eta horretarako erabiliko ditugu basoak, dalontziak. Gogoratzen zaia nola zen, Maigi? Nola da? Bat, bat, pum. Bai, hau da azkarragoa, orduan da. Bat, bat, biak. Bat, bat, biak. Bat, bat, biak. Bat, bat, biak. Bale, hemen dagoen desberdintasuna da, jotzen degunean banaka, goiara dagoela hemen etzanda. Lehenengo batean, gero bestean, eta biekin batera denean, goiara ahal bada, jartzen dugu horrela zutik. Tak. Eta hau da erritmo azkarragoa. Bai, errepikatuko dugu erritmoa. Da, bat, bat, biak. Bat, bat, biak. Bat, bat, biak. Azkena, bat, bat, biak. Bai, edo ez. Bai, ez da? Eta orain, goaz, hirugarren mugimenduarekin eta azkena, ez da Maigi? Bale, orain, goiarekin egiten da. Eta hau kostatu zaigu pixka bat, bai ez? Beitu, lehenengoa da, bat, eta dago pausa bat, stop. Eta orain dira jarraian, azkarrak zenbat? Bost. Bat, bi, hiru, lau, bost. Berriro. Baizpare, goiarak, bat, bi, eta iru, bat, bat, bi, iru, lau, bost, bat, bat, bi, iru, lau, bost, bat, bat, bi, iru, lau, bost, dazkena, bat, bat, bi, iru, lau, bost, bai? Bale, ba, hauek dira iru mugimenduak, orain, erakutsiko dizuet, eta behin entzun egingo dugu, zein izango den Mozarten kanta. Adi belarriak eta Mozarten martxa turka deitzen den kanta, hau da.
Ba hori da kanta, eh? Orain, abestia jarriko dugu berriro, eta abestiarekin saiatuko gera erritmoa egiten. Eh? Vale. Bueno, ba guk prest gaude, eta orain abestia hasten denean, gu hasiko gera ja gure erritmoak jotzen, eh? Nahi dizuet esan, abestiazten dela hola oso pumba batean, orduan oso adi egon behar da hasieratik hartu ahal izateko. Bai, ni saiatuko naiz pixka bat esaten jungo naiz, zer datorren, ba, pixka bat laguntzearen. Bale? Venga, musika! Oso, ondo atera zaigu, Maili! Ondo atera zaigula iruditzen zaizu? Bai, ez da? Bueno, ba, espero dugu, zuen etxeetan ere, horrelako ondo atera izana, eta tarte on bat pasa izana. Beste bat arte, ez da, Maili? Beste egun batean etorriko gara berriro beraiekin, ez da? Bueno, ba, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Agur!